Euskaraldia bertan da. Euskaraz oso garrantzitsua da gure herrirako. Es importante que se mantenga el euskera, es importante que hagamos el esfuerzo lo máximo posible para que se mantenga la lengua y por eso bueno, pues intento con muchas dificultades como bien estáis viendo, pero bueno, por lo menos intentando que se siga manteniéndose como una lengua viva. Bueno, horren erantzuna oso erraza da. Holan sentitzen dugu. Holan sentitzen dugu, ez dago beste argumentaziorik holan sentitzen dugu besterik gabe. Zergatik, maite dudalak euskera eta dutzen zaidala gure gizartearen altxorra, gure gozatzeko modua eta gure txartela munduan aurkezteko ere bai. Eta hori landu behar da eta uste dut gauden egoeran behar dira bultzada batzuk eta da aukera bat hori bultzatzeko eta bueno, gustora hartzen dut parte. Euskara da gurea eta hori importantea da bultzatzea. Leloak dionez, gure ohiturak aldatzeko eta gehiagorekin eta gehiago euskaraz hitz egiteko. Hori, pentsatzen dugu gure hizkuntza dela eta saiatu behar gara apurtze hau hitz egiten. Euskaraz gure artean gure hizkuntz izan daizela, suspertzeko eta azkenean guztien artean edatzeko, ezta?